Kaixo denoi, kaixo eta ongi etorri azokan gaur saioaren arratsaldeko ediziora. Durangoko azokak 3. eguna du gaur, eguraldi aldetik egun goibela. Baina bestelakoan animatua oso izan ere milaka eta milaka lagunek egin dute bat gaur hemen, landako gunean eta baita azokaren gainerako 8 guneetan. Ere eta guk datozen minutuetan txoko guztietan gertatu direnak, gertatzen ari direnak eta gertatuko direnak gerturatuko dizkizuegu eta gaurko saioa hasteko liburu bat hartuko dugu. Izpide hitzjoku bat izenburu duen liburu bat nolabait esateko Eusklabu Alaiak du izena. Liburu honek, liburua bai, baina zehatzago esateko eleberri grafiko bat da, eta gurekin dugu beronen egila honezkero aurkezpen gehiegi beharrez duen Asisko Urmeneta. Asisko, arratsalde on, ongi etorri. Mil esker. Bueno, hoxe da zure azkenengo alea, Eusklabu Alaiak izeneko hau. Liburu honen inguruan ezer entzun ez duenari, nola azalduko zenioke labur-labur, ezer jasotzen den bertan, zerren inguruan hausnartu nahi izan duzun bertan, zein den pixka bat jarritu duzun hildoa liburu honekin? Bai, niretzat izan da, nola erran, hainbeste hitzen artean ari garela, eta batzutan kontzeptuak abiatzen direla eta martxan ematen direla, hitz horien atzean zer dago. Hortarako irudia bezalakorik ez da, eta gina izan dut olako parodia satiriko bat, Euskaldunon egoera nolakoa den egiazki. Gainerako hitz haundiosak kenduta, irudiz, manera bortiz batez, nahi baldin bada edo zuzen batez, parodia, karikatura bat, karikatura satirika bat. Eta abia puntu moduan novela ezagun bat hartu duzu edo oinarri moduan, ez da, Robinson Crusoe? Ez dut entzun barkatu. Abia puntu moduan novela edo eleberri ezagun bat hartu duzula, Robinson Crusoe, pixat hortan oinarritu zara. Bai, horrek erresten du, hasiera batean ez dela esplikatu behar inori, non gaude, nor den nor eta hola, mundu guztiak ezagutzen du Robinson Crusoe, eta orduan horrek eman dit aitzakia karikaturizatzeko gure burua. Nola gure Irlan garela, kanpotik etorri dela Robinson, gure zibilizatzera eta gure kolonizatzera, eta nola mendekotasun harreman bat garatzen den, mendez mende, eta orai da eguna, oraindik hor gaudela mendekotasun horretan. Behar bada ez da hain argia, hain nabarmena, baina horrengatik interesatu zaineri karikaturaren bidez hori islatzea. Ez dakite novela grafiko honetan, gaurkotasuneko kontuak esartu dituzun, historiari leku egin du diozun, pixat guztitik duen liburuak? Oso berez, atera da prozesu guztia, eta lehenagotik ideiak nituenak eta, baina bestetik ere aktualidadeak agindurik sartu ditut kapitulo berriak. Orduan humorea badu, aktualidadea badu, historia pixka badu, eta gehien bat satira. Hori da, satira, ez dakit Euskaldunok oso ondo hartzen ditugun parodiak, satirak, karikaturak hori nabaritu duzunzuk urte hauetan guztietan, nola jasotzen ditugun geure buruari esaten dizkiegun horiek? Bueno, hor bi gauza daude. Batetik, erran izan zaigu, irri egin behar digula gure buruari, sanoa dela, eta hori guztia. Ni guztiz ados nago. Batetik badakigu espainolek nola ikusten gaituzten, eta frantsesek ze karikatura egiten diguten ere bai. Orduan, karikatura horren gainean eztabaidatzen hastean, niri ez zait praktikoa egiten. Normalean beti auzoen artean, beti izaten da, italianoen nola ikusten dituzten alemaniarrak. Eta alemaniarren nola ikusten dituzten. Orduan, lehenbiziko aldiz nik egina izan diot gure buruari karikatura zorroz bat. Eta satira, erraten den bezala, satira azken finean da umore klase bat boterea salatzen duena. Eta hori ere interesatu zait. Eta azkenik parodiaren definizio posible bada, nabarmentzea agerian dagoena. Zerbait existitu egiten da, eta zuk egiten duzu horren karikatura erakusteko hor dagoela eta analizatzeko beste manera batez. Horren Euskalduno badugula premia larria karikatura, parodia, satira egiteko, eta irri egiteko. Baina guk gure buruaz. Gero besteak ere kritikatuko ditugu. Baina besteen kritikaren araberako hildotik segitzen eri zait interesa. Bizketan, Asisko. Esan behar da, novela grafiko potolo xamarra irten zaizula, nahiko horri aldeko puru aldetik eta, ez dakit pentsatu, idatzi, marrastu, zenba denbora hartu dizun proiektu horrek? Normalen erraten da, album bat egiteko 9 hilabeteko haurdunaldi bati esaten dela.
eta ororen buru nik uste olako zerbait izan dela, 9 bat hilabete. Eta ez dakite marrazkiek hitzez azaltzeko zailak diren kontzeptuak egoerak azaltzen laguntzen duten, zure kasuan? Bai, bueno, nik uste dut dela gure lana pixka zuena bezalakoa, irudia eta hitza. Biak ongi kombinatuzkero lortzen alda sekulako mezua. Bueno, hori lan bada eta erronka bada. Batzutan, igual, letra gehiegi ezartzen dugu, irudi sobera gutxi, edo aldrebez. Netzako bi makulu dira, nik nire burua espresatzeko eta gustore bili naiz. Nik uste lagun batzuk erran eta konfiantzazko lagun batzuk, eta hori zerbait da, erraten zuten ongi, uste zuten testo gehiago sartuko nuela eta beldurtuak zeudela. Eta ikusirik ez dela hainbeste tekstu, irudiek batzutan esplikatzen dutela, netako, bueno, aprobau bada. Irudialdetik bada garapenik edo betiko asisko aurkituko dugu, betiko zentzu honean esan da, Mil esker. Bai, bueno, betiko distorsioa, betiko karikaturak, eta gero gozatu du zen aspaldiko partez hartu baitut papera, borragoma, arkatza, eta gustore ibili naiz, barrazten, aspaldiko partez, eta gero hori bai, gero ordenagailuan sartu eta tratatu. Baina ez da izan, azkeneko lanetan bezala, zuzenean Photoshopa eta hola. Paperaren indarran etako importantea da, eta hola ibili naiz. Gero teknikoki, pixkat geixo sartu naiz, itzal eta tramak eta gauza ditan, gauza basiko bat. Bueno, esan dugu beraz, hortxe dagoela, Eusklabo Alaiak izeneko liburu hau. Entzun dizut gainera, aurreko elkarrizketetako baten, desiatzen zen dela Durangon aurkezteko. Pixo bat, jendeak irakurtzeko, ikusteko, eta feedback hori jasotzeko, ez dakit, nolako izan den orain artean, Asisko? Bai, ederra, gure lana oso bakar lana batzutan aspergarria izaten da. Bere buruaren aurrean, paperen aurrean, orduak eta orduak. Eta hemen berriz, pixkat erantzun inmediatoa izaten dugu. Batzuk irakurri dutena, eta orduan beren ustea plazaratzera edo konpartitzera eta etortzen direnak, eta beste batzuk erostera, eta orduan galdetzera nola izan den, netako hori ezinbestekoa da. Zerbait ona baldin badu Durangok, nik uste hori dela. Zuzeneko tratua, egilea eta interesatuarekin. Euskal Herrian dagoeneko gozatu dezakegu liburu honetaz, eta Katalunian ere laster egingo dut, ezta? Bai. Hori San Jordi feriarako, hango Durangorako, aterako da katalanez, eta ari gara, behar bada frantsesez eta bretoieraz. Bi horiek aski aurreratua daude, eta ikusiko dugu denboraekin. Bueno, esan dezagun ikusleren batek liburu honekiko interesa badu, gure berriak izeneko estanean aurkituko duela, eta zu gaur eta bihar ere, antxe egongo zarela, ezta, oraindik ere? Bai, hori bera. Eta gure berriak hori talde bada, edabide momentuz internetez da ibiltzen den edabide bat, eta helburua da indarre egin dezagun independentziara buruz. Ireki ditzagun lehioak eta zubiak eta gure artean, eta joan gaitezke egiazki helburu argi horretara. Horan oso talde plurala da, ni bezalko agitatzaile bat ere eman didate aukera, nik nahi nuena bat ere gainetik egon gabe fiskalizatzen zer egiten nuen, eta izugarri gustora zen, askatasuna eman ezkero lan baterako, nik uste azkenean produktuak irabazti egiten du eta transmititu egiten duzu nahi duzun guztia. Bueno, esan dako, bihar ere antxe egongo zadela, gure berriaken postuan, Asisko Urmenetaren Eusklabo Alaiak izeneko liburu horrekin. Asisko, eskerrik asko, eta ibilbide oparo izan dezala liburu honek. Mil esker, eta gauza bera zuei. Eskerrik asko, gero arte.